Ekitaldi erraldoi honek eta bueno, aisialdirako azken alixan programatzen ari dian aktibitate oso totxo honetxek, niri pentsatzegat Bilbo dagola saiatzen saltzen mundura. Olako hiri, ez dakit, osea, moderno, mundura super zabalik dagoen hiri bat, baina askotan nik uste dut galdu itzen dela pixkat bertako jendean dako sensibilidade hori. Dago oso enfokatuta mas mediara eta ez dakit, mundura globalean, baina egitza esan da Bilboko herritarroi ez dakit ni ze puntora arte itzen dozkun on ero gaitz. Proposauko neban igual, eske ez dakit esan partaidetza gehiago bai gazteen aldetik, bai Bilboko herritarren aldetik. Osa, hori esatia erresa da, porque neu momentuan bez nahu ez herriten hori gaitzesteko, baina nik uste dut, ba, igual laun artian erabaki biharrean dana, suposatzen dut hola gainera gertatzen dela, pues igual kolektibo txikiei bebai eskaintzia partizipazio gehiago, pero bueno, botere gehiago. Gaitzesteko zeingo neuken nik, ba zeingo neuken nik izango zen, ez dakit, oindala gutxi adibidez reportai bat irakurtzen, justo nere kuadriako mutil batek botatzaban, titularra zen, Bilbo necesita un alcalde de la noche. Eta nik uste dut enfokatzen zala pixkat eventu, jai, espektakulo honetxetan behar dala korresponsalen bat, bai, segureni, ba, gaztien partetik, ez da zetan izan behar gaztiena bakarrik, porque ontaz da nago osatzen du, baina ez dakit. Igual herrixak aukeratzia beste aktibitatea honetzen dako beste delegauen bat. Hola oso utopikoki.